resistencia mayúsculas, que en estos momentos siga habiendo gente que sufre la represión a consecuencia del conflicto, que se vulneren libertades y derechos básicos con intencionalidad política. Todo esto tiene que hacer multiplicar la solidaridad y el compromiso por acabar con esta aberración. Elkartasunetik konpromisora, konpromisotik epaiketa gelditzera. Ahalik eta gehien zuek laguntzen saiatuko gara bide makabro honetan. Justiziaren aurrean elkartasuna eta gure konpromisoa behar izango, denerako izango duzue. Auzo honetan harro gaude zuetaz. Zaretena zareterako egin duzuena, egin duzuelako eta egiten duzuena egiten duzuterako. Gure epaiketa hurrengoetan lagun dezala. Ideia zenuten eta horrek asko esan nahi duzutan. Lanaren bidez saiatuko gara. Zuek ere gutaz harro egotea. Animo bikote maite zaituztegu eta guztion artean libre maite zaituztegu eta zuekin gaude. Hutsik dauden gezur